Ai, ama, hemen nabil, bainu jantzian bila. Ja, dizkatxiak hasi dira, udako abesti berriekin, eta nik bainu jantzia ez te topatzen. Ez te topatzen. Mozi mendikan utzi nun. Katxi lamar. Bueno, oberena izango da, gaurko gonbidatuari eskatzea. Marta Arribas da, eta egundoko bainu jantzi txaparro, eta bikini egiten. Adi lagunak. Bueno, haupa Joseba, hemen pare bat aukera ekarri dizkizut. Hemen, honek tono berriak dazka. Eta beste hau, zarautzeko estampatu berezi bat aurkezte izut. Hau tarrantzako ezin onbia enbatei animatzea juteko eta gana, Baina zingatuko zaito beto, Nik uste zuri zarautzeko modelua, bai. Edo toria hemen gaina, Getaiko arrato ja, toldua, Arribas, nola eselatua, Lauak beti presente. Ona. Honekin geldituko naiz. Baina haure, Ibizaldea juteko eta balekoa da, Hori kolori hartzezunean ere polita gelituko zaizu seguruna. Bueno, eskerrik asko ekartzeatik, eta Marta Arribas diseinatzailea da, bainu jantzien diseinatzailea, zautan denda badakazu, baina guantxi polita iriki berria ez da. Azara kalea bi gaude. Onda, eta gauringo deuna da, bere kolezio guztia ezagutu, eta aldi berian, zukaldatu. Zemuz, zukaldean da ibiltzea altzea. Bueno, manejatzen naiz, baina... Bilon artian moldatuko geha. Adi lagunak, ehunduko gauza politak ititu, adi. Zea bestiarra, Bulego guaginduena, ai ama. Egia esan, Euskaraldian gaude, abestiak gora kartzegu, baina ez bakarrikan dantzatzeko, baizik eta Euskaraz mintzatu eta aritzeko. Eta jarraitu horrela urte guztian launak. Bueno, tagu gurian jarraitzeko, ingo deuna da, errezeta errepasatu, bale? Bale. Ingo deuna da, bakailua, ikusiko zue, laminatxo gateako izkilou, pilpilan ingo deukeu gaineti saltza botatzeko, baina lagungarri ingo deuna da, krematxo bat. Azaloriana, eta gero salteatuta le, bai. Hemen ingo deuna da, hauek, egosi, puisketak ateako izkiou, egosi ingo deu, eta behin, egosita da honian, ateako deu, eta gurinakin birrindu ingo deu, krematzeko. Gatza botako jo, piper pixkat, eta birrindu, eta hoi ez da iragatzi behar, xamur-xamurra gelditzen normalian. Eta gero lagungarrire bai ingoitugu, hemen bai tipulina goxatuko deu lapikuan, bertara zuaiskak sartuko izkiou, eta hori ingo dugu alinatu hemen dazkau espezia ia guztiakin. Bueno, ia guztiakin, haue guztiakin. Eta hemen dakauna da, hemen baratzuri hautza, dakau intxaur moskatua, kominua, piper hautza, kanela eta jengibria. Botako deu, hoi dena aberazteko, pinazi batzuk ero bertan bota, goxatu, eta bestalde ingo deuna da, bakailua pilpilan. Jarriko dugu, olio virgina, batzuk bota, pixka konfitatu bertan, aurrena batzuak, gero bakailua, ostutze atea, hotza da honian pilpilateako jau, eta gero ingo deu, arraia betatik atea eta laskatxua gatea. Plateran azpilan jarriko deu puretxua, gero hau salteatuta, bakailo laskak, eta pilpila gainetik. Ados? Eta aldi berian txaparrua jarriko deu alba deu, haber guztiatatzea egon gero. Bueno, martxan jartzeko, nik hau egosten jarrikoet, eta bestalde bihar deuna da, behitu, hemendikan zuaizkak atatzen joan bihargea. Bale. Enbiar desuna da, bitu. Gaina sustarra ateako dut, eta egosten jarriko dut, eta gero puriantzako erabiliko dut. Hemen, zuaizka batzu bat kizu ateatzen deunian, haundi xamarrak ateatzen diala, ez da? Orduan, hau txikit egiteko, bajun bertzeak gero, hola ateatzen. Eta, pixkanaka deseiten, eta hola, zuaizkatxuak ateako ditugu, bale? Venga, hoi zure kontu, nik esan deten bezala, egosten jarrikoet, hoi lapikuan, eta bagoaz hemen txerrek itxarraka. Bueno, hemen txaparrua bera igaz, haustarrak txaparrotan ibiltze gara eta, txaparrua deitze dugu baino jantzia iz, haustarrak, eta gure hitz bada, eta pentsatzen dugu gana dakila, baino jendia,
ba, bueno, ez daki, zehazki zer da, ba, txaparruak dira, zautzan, bainu jantziak. Hori da. Emakumean bikinia ere bai txaparroa deitze zaio? Txaparroan ikuste gehiago dela, baino jantzio zua. Vale. Bikinila izango zen bi piezakoa eta baino jantzio zua txaparroa, bai. Baina hori niko da, kezka, bai guria, bai motxa txaparroa, baina hori baino jantzi guztia denien emakumean ere, bai txaparroa esate jozu. Bai. Vale, ados. Bueno, esan deun bezala, zautzan dakazuten datxua. Bai. Denda oso mitiko bat zion leheno hor, beti. Bai, Flip deitzen zen, belarritakoak eta bai. bitxiak saltze zituena. Eta hortxe bertan jarri ezu, ezta? Leku xalaua, eharra, eta erdian erdian, ezta? Hori da. Bueno, alde sarrian. Hori, zarautzeko alde sarrian. Zer topatuko dugu bertan? Ikusi du txaparro eta, bueno, bainu jantzi mordo bat ekarritu zula. Zer topatuko dugu? Bueno, danetik, azkat emakumentzat eta gizonentzako baino jantziak, eta, gorputz, guztientzako, gorputz guztientzako baino jantziak dazkauden dan eskuragarri. Ona, eta, hau guztia, noiztik hasi zaiten, noiz hasi zinen ja diseinatzaile bezala, eta zeatikan txaparruena, justu. Nik Bartzelonan ikasi nun, eta bueltatu nintzen ian, hasieran hasi nintzen eskongaien munduan sartzen, baina, beka bat eman ziren kutxa kulturren, eta kolekzio bat prestatu nun eskongaiana Balentziagan desfilatzeko. Eta hori eta geho, oporreta joan ginen, eta egunero baino, mikinitan eta ginanez, pentsatu nuen, zeba ez, bikini marka bat sortzia ez da. Eta, betidanik izan dut hori eskua margotzeko eta, marrazkiak eta iteko, eta hor nik iteitut nire estampatu propioak. Osa, zuk iten dezu estampatua, iten dezu marrazkia zuk eta dan egiten dezu marrazki eta guzti? Hori da, nik iten dut hasieran marrazki bat bai, ordenagailuan bidez edo akuarelan bidez, eta gero horrekin, oialan imprimitzea eta ja behin aukeratuta bikiniak sortzen ditut. Ona. Oiala, nik ikusi etor, bai ikusi marrazkiak ekarritu zula, ez da? Eta oialare bai, ez da? Tela esateana. Hori da. Eta marrazkioiek adibidez, hori ez da ordenagailuan inda, ez da? Ez, hauek adibidez ekarri ditut ikusteko nola... Karri ikustea hori guri. Eta hori... Orduan, artista utzazea, diseinatzailea, baina baitare gainea oinarritatik ititu zula historiak, ez da? Bai, prozesu osua, eskenean. Bai, ez dela oial bat erosten dezula egin da, eta ja beste bat topatu aldezula hauek, zuriak dira. Hori da, bai. Eta, iten detena da hori, adibidez, estampatua izango zen akuarela teknikakin indako estampatu bat, eta hau izango zen, adibidez, ja bukaerako bikinia. Ikusteko ekarri dut. Ona. Eta hor ikusten dut, adibidez, tela oial hau, testura daka hola pixkat desberdina, batzu lisuak dira, zenbat oial mota erabiltzituzu? Danetik. Danetikan? Tekstura adibidez asko gustatzen zaien ere, bezeroi, da orduan batzutan iteitut bai lisuak edo tekstura ezberdinekin. Danetik aukitzeko azkenean. Eta zautzan zer saltzea gehiago, zer gustatzea jendia? Tekstura gustatzea eskio? Teksturak azkenean egiten duna lagundu pixkat disimulatzen. Dazkaun, forma horiek. Dazkaun forma horiek, bai. Danak egarra dira formak eta jendiak azkenean egila da uda etortzea eta operazion bikini eta hor aztea eta hor keskaskokin etorriko zaizkizu jendiak, ez da? Bai, azkenean jendia asko keskatzea bere gorputzataz, baina ni saiatzen naizena da ondo aholkatzen eta azkenean nik dana aparte saltzen dut. Orduan aldezu aukeratu goitik taila bat, betik beste modelo ezberdina dazkau, bai kulero altua, kulero txikiak, brasileñak, danetik dazkau. Aukera asko aukitzeko ere. Eta aukera horren barruan, zuk zure diseinuin, aldezu goiko bai iztuagoa, behian zabalagoak, eta ere bai kolore desberdinak ere bai erabili, ez da? Bai, dana libre. Eta hor askotan giozuk bikotiak egite dituzu eta asko txintxilikak egatuko zaizkizu, ez da? Bai, saiatze azkenean, ez dakit, igual merkealdiren bat egiten ere sobratu dian gauzekin, edo... Eta azkenean danetik ateatzea, ez da? Lehenu berandu ateatzen joten dia gauza. Hori da, bai. Hori ere esan dezuna, ez da, bikinilek eta giota txikillo, ez da, giota oial gutxiokin bikinik egin dituzu, ez da? Neska gaztiak txikiak nahi ditu, bai. Horrak hau pixka... Txiki eta fina, hori esaten zuen, leheno
bikinila, gola, eta ez dakit, zertan bukatuko hon. Gola jarraitzen bau. Hori da. Horak hau pixkat, lucha interna hori ama eta alabakin. Baina bai bueltatu da pixkat gehiore bai goiko txaparro luzek eta bada, o best tendentzi bat, ez da? Bai, azkenean danetik eramate da gaur egun, eta bikiniak ere dazkat, kulero altuekin, estilo retro edo... Vale. Bai, hola, pixka gehiago tapatu nahi badezu, aukera ere badakazu guapa juteko edo. Dudi gabe. Bueno, eta gero ere bai, mutilan bainu jantziak. Ere bai asko saltzen dira o bikini gehiago saltzen dira? Emakumea gehiago gastatzen du, bai. Generalian mutilak batekin ja 5 urteako ere badakazu, Bai, nik egia esan lokarrian puskatu arteo, minian sarrataina arteo, venga, erabili. Hori da, bai. Ondo. Bueno, eta diseinu aldetikan, adibidez, gizonezkoen txaparroieke bai, zugite dituzu marrazkiak eta ere bai? Bai, teknika berrina nik iten ditut hori estampatuak patroiak, eta gero bai tailer batek josten dit, nik ez dut dana josten hori bai. Vale, osatxo horiek ja... Bai. Baina bai bikiniak zue jostitu zue? Ez. Osa, sistema berrina da, nik iten ditut diseinu prozesu dana, estampatua, patronagia eta lehenengo proba bezala, eta gero tailer bate josten dit. Azkenean aukera asko dakauden dan, eta nik ezin gonun bakarrikan. Hori da, bai. Eta, goxatzen dezu, adibidez, oial berdinakin bai dituzu bikinek eta gizonezkoen txaparroak, o beritzi dituzu? Ez, gizonezkoak berezia dia ez dia likrasko baino jantziak, eta emakumeanak danak likra dia. Vale, oza, oiala aldatu itea. Hori da, bai bietan erabiltzen ditut oial birziklatuak, hori bai. Baina bakoitzak bere material berezia daka. Vale. Oial birziklatuena esan desuna. Bai. Hori garrantzia ematen dio zuzuk, ez da? Bai, noski. Gaur egun aldan ekologikoen edo, inberritu gauza danak. Dudik gabe, gure natura zaintzeko eta dena txukun ibiltzeko. Bai. Eta, baldago baten bat, ateatzen danien esatezura bitu, hau saldu ingoa bai, hau pia saldu, honi, eta alderantzizkoak ekertatuko dira, ez da? Bai, bueno, beti batzuk ateatzen esan dezu, venga, hau eharra da, atea zaitena. Hau seguro top bentaz dela, eta beste batzutan igual kolore berezin bat ateatzeula pentsatzen bai igual ez dela inbeste gustatuko, eta azkenean hori da gehien gustatzean. Azkenean arrakazta daka. Bai. Azkenean urtero ikaste deu, hau ja izango zen 6. udara, dendakin nahola. Eta, bueno, pixkanaka... Osa, orduan guen denda berria irekiesuna, leheno beste denda batzu zen euskan orduan. Hori da, beste leku batenekan. Udaletxe plazan gertu, eta oain... Oain generalian hor... Hori da, hortxe. Bikain. Bueno, horre harrela nahi duzuna. Betu gauza dimo duzu, eskaia, bordeko ditugu geho saltiatzeko, baina lehendabizit ipurina goxatu behar deu, zua izkak hemen, eta aprobetxatzeko, hemen egoziko deu, eta hau birrindu ingo deu geho, bestiakin batea. Vale, hau martxan dakau, hauek hemen sartu, eta geho martxan jarriko. Batzuiak hemen zuitzen nahi naiz, bakalioa martxan jartzeko, bago artxirrik itxarraka. Eta hau guztiak, tirada hondiak iteituzu, o nolakoak iteituzu? Ez dakit zenbanaka dijo asko lexioa, o taia berdineko bakarra da hon, edo nola moldatzen zuzu? Saiatzen naiz azkenean, estampatu pertsonalak dianez, esklusibidade hori mantentzeko, taia bakoitzeko bat edo bi gehien eziten ditut. Azkenean zarautz herri bat, eta bestela danak berrin jungo ginen, orduan. Saiatzera gutxi egiten. Bai, zoze artizagoa saldu dio, zoze esklusiboa, dio, ondartzagun da, lau berdin, gaina mutila, etzai, guain beste importa, eskontza jutega, eta danak, alkandola berdinak, ini jaia. Baina emakume bat ikusten bago berdin jantzita eskontza batian beste bat, ja, kale. Ondartzan ebai berdina? Bai. Batzutan esate, bai, la del toldo da lau, orduan, hori zehatzeko, ez ditugu hainbeste iten. Hemen indeuna da, lehendabiziko urratzak eman ditugu, aurreratu deulana, hauek geho txikituko ditut, bakalio martxan jartzeko, hau egosten dakau, eta hori txikituta. Eta ingo deuna da, lehendabiziko erreportaia ikustea jungo gea. Jungo gea Gasteiz jatetxea, aurrekoan 100 babarrunak intzizkigun, da gaur, arraizo baino, eharra, guazen ikastea.
Kaixo egunon, apa Joseba, zemuz? A ber, ni Juan Mari Aramendi naiz Gasteiz jatetxeko nagusia. Gasteiz jatetxea dago Donostin Antigo auzoan. Bueno, ja gaur bigarren aldi etortzatela, eta gaur ingo izuet gure arraizopa goxoa. Gasteiz jatetxe ireki nun 2001an martxok baten. Osa, igual pasaile 24 urte. Gurasoek zauken albizturren ostatu hartuta. Eta, txikitatik gustatzen sukaldaritza zen, eta hor, 96an, 3 anai arrebak, etorri ginen Donostia, Antigo barrioa, eta hor egin nun albiztur zagartoike jatetxea. Eta hortik, geho 2001en lokal hau eskaini zien, eta, ireki nun da, hemen txizegitzu. Hemengo gudak berezitatuna da, gehien bat, albizturko gaurna, Tolosako gaurna. Aparte horretaz, gurasok eta amaiak utzi dena izan da, hemengo kozina tradizionala. Bai, arraizopak, tortilla bacalao, menestra verdura, basergo jaskoa, lehatza, salsa, lehatza egon zauta, rapea, Euskal Herrin daun jan tipikoaz, da? Eta gaur, dauzken errezetatik ingo dugu arraizopa. Arraizopa tradizionala, gurasoak egutxezina, amak egutxezina, eta, har gustatzea izen. Azteko aurren horrengo dugu, bai lehazburuk eta rapeburuk jarriko ditu fume egiten. Gaur dazkeo narrai edie lehatza eta sapoa. Eta gero gamba dazkeo azkengo momentuako eta hoien buruk edo hoiek egin gotu aprobetxatu fumeen sartzeko. Fume egiteko jarriko ditu kasula baten, 3 litro tardi udekin, irakiten egon dela 10 minutu. Ja 10 minutu pastadon, ingo ditu kasula deatea eta fumei aprobetxatuko du. Eta fume egiten egin bitarten, baita jarriko txau berdurak. Nik bitzio porrue, azanario bat, eta kilo batola tipula. Erdi gorri eta erdi zurie. Eta 2 baratzuri baita. Laminota jarriko txau, eta bi jarriko txau, potxatzen. Barazki ja, potxatu ditun garaien, aurre baita du kopaska brandi bota erretzeko. Esatzen dena flambear. Hoi erretzanen, botako beste kopaska bat arrutxuri. Eta utziko du pixkat alkohola evaporatzen. Berdurak potxatu ditunen, oan sartuko dugu. Txorizero pulpa pixka bat, 100 gramola, tomate salsa eta zopako gie. Hor, egon dela, para minutu usatzen. Eta gero botako du, indeu fumea. Errezeta hau ikisiko nuen, nik 10-12 urte nauzkela. Beti ama zukalden iskine jarri eta neotein zen bigilatzen. Gaur egun Gasteiz jatetxe egiten kozina guztia da, txikitan ikisitena amangandiken. Berezitasuna bintzat, harron egiten gurasongan ikisita. Aurreko konkursu entzaren baita nera amak irazizun. Eta aparte, gu Donostia etorri egiten 100 euro prepatzen jo harronak. Eta netza da paseatzen bezala harron egitea. Eta hori ziurtatzeko, dazketz, daude, 6 txapel. Hau etxeko Andre Ozinek oso horrexe egiten. Oso horrexe. Eta fume botatakeo ingo dugu. Batzuri batekin, pixka refritoain, eta hori botako dugu pimenton dela bera. Baina zitun, ez du utziet pimenton dela bera zatzen mestra erreitea eta. Eta hori bota, eta egiko dugu, 20 minutu irekiten hor, sobe, eta ja da, trituratzen. Hemengo berezeroa generalmente da, gehien bat, inguruko, universidade ingurun, profesorek, langilek etortzienak, provintzialdetik ene, geho astegukeratan turismo jendea. Ingo ditu, almejak, txirlak ordezkeu, ingo ditu, zartei baten, arrotxuri pixkatekin jarri, iki arte, eta atea, saltza hoi, kolore batekin baita botako ju, indun zopa. Eta gambak zuriton nazkeon, sartuko txo baita barruan. Eta indeon arrei burun zakin, botako txo barriz zopa horta. Eta euki minutu bat irakiten, eta jazta, pronto. Joseba, nera nabukatu eskiba, arrei zopa egiten. Ez aztu nun naun. Haude Gasteiz jatetxea, Donostien Antigo auzon. Txintxu hile beti bezala eta urn arte. Opa!
Aupa, Juan Mari, artista hutza eiz, eta eskerrik asko. Eharra errezeta eakutzi gukena, zer dan, betiko errezeta horiek, ondo inda, goxatuta, besarka da hondi bat, eta esan dakua, iretxene babarru nahitu nauzi, baina errezeta mitikoak danak onak. Besarka da hondi bat eta aurren arte, gurian jarraitu behar dugu. Hemen txau egozten nahi zaigu, utziko dugu ondo goxatzen, gero birrintzeko gurinetan, inbier deuna da behitu. Pinaziak esan dekero gehitu goitu gura hemen salteautako nasketa honta. Baina ingoitut pixka xigortu. Pixka gorritu goitu, tostauta ikutu hobi aukiko gue. Ingoitutena da batzu jaue xerratu eta bakalioa konfitatzen jarriko dugu. Eta inbier deuna da tipulin hau, adibidez. Sustarra eta txortenak kendu, lehendabiziko kerusak kendu, eta laukitxotan eta jarriko dugu gorritzen, gero bertara botatzeko zua izkatxo hauek, bale? Primeran. Bale, hemen arteko nila pikua, hemen jarriko ditut pina zigorritzen, eta bakalioantzako bi puxketa horiek sartzeko, nik ustete hemen sartuko zaizkitela. Marta, uda hontan, ze bilduma berria topatuko dugu zure dendan? Danetik dakau, bai. Zenbat diseño berri itituzu udalaro? Diseño berri ez dakit, igual bost bat forma edo, azkenean, nahi gustatzen daitena da, bezeruai ze bihar dazkaen aitzia eta horren arabera patroi berriak diseinatzen ditut eta probatzen ditut, adibidez. Eta handi pentsatzen dut, aurreko urtetakoak askore, kendu ez diala iten, hau gehitu iten dira gaina, ez da? Hori da, bai, probatzen jute naiz, eta azkenean modelo batzuk ja ondo juteianak beti eukitzen ditut eskuragarri dendan. Zenba modelo eukitzea hode dendan? Gizonetazkoak bakarrikan modeloa da. Estampatu eta oial ezberdinetan dazkat, eta emakumeetan, dakit, igual 20 bat goiko eta beste 20 beko eta baino jantzitan, ez dakit. Claro, eta hor da lianin kombinazio guztiak indeta dara, azkenian... Bai. Horiek izango zian modeluak, gero aparte estampatuak eta... Hori modeluak, gero estampatu desberdinak ingainea. Hori da, eta oial ezberdinak, bai. Eta balda udaraen bat ez dakit, joera bat da, aurten danak ez dakit, marrakin, urrengo urten danak lorekin, Bai. A ber, beti dago animal print bat, leopardo bat edo hori tono ezberdinetan eta gero nahi asko gustatzen dizkit hori lore estampatu tropikalak edo, beti dazkatnik dendan. Eta gero basaiatzen naiz gauza ezberdinak eta egiten, eta probatzen juten naiz aber ze estampatu ezberdin alditutein. Eta adibidez esan dezuna animalinak eta hor zer daka beti, hor... Leoparduak irabaziten dio beti da nahi? Zebrai, leoia eta da nahi, Gehienetan bai. Ez dakit, zebra ere eta, erabiltzen ditugu, baino, gehienak animal print leopardua izango zen, kolorez berrinetan hori bai. Eta estampatutan zein da gehiena eskatzeuna jendiak? Depende. Tropikalak. Bai. Eta azkenian, marraduna, behitugu biloke baina marrakin gaudela, hori betikoa da. Baitare, betikoa. Eta gio hau ez da erresa, opari bat iteko garaian, erresa. Ni ez zait erresa iten, zeratik gani beti kala itet etxian. Ordu, nire amatiot etxian, txaparro bat, hau da pixkat nahiko pertsola da, ez da? Gaina, jun, zuk izan desuna, kurbak, beikuak, goikua, oso zaila da bikini bat norbait eraman etxia eta... Bai, komplikaua da hori, zaila da. Igual zuka izpakin, baina bestela zaila izatea, ez da? Bai, nik beti esaten dut, oberena dela igual opari bono bat oparitzea, pertsona den da etortzea, orduan nor aukera ezberdin asko atako izkiot, eta batea aurkituko dugula beti, eroso edo ondo sentitzen... ondo sentiarazten dion modelon bat, bai. Bai, egia esan, gaina esan dezuna, bai, dudik gabe, bonua, onena, bonua. Bai. Nik bestela ez dut asmatzen inoiz. Bai, ez da erresa, emakumeatzat ez da erresa. Gaina, zuk Marta, honekin indarra iten dezuna, ez desan, zuk sare sozialetan bai, jende asko jarraitzea izu, zure blokadak azu, edo, baina gustatzen zaizu aurrez saltzia olako gauzak, ez da? Bai. Zaiatzen naiz hori aholkatzen eta aukera asko erakusten azkenean. Nik beti esaten dez. Zu sartu,
eta ni joango naiz ateratzen aukera ezberdinak, ikusiko bila batea ikusiko ze kolore dian oberen jute zaizkionak bezeruai, edo ze forma, ze... Dana, probatzen juten gara. Eta hor adibidez, zautze, bueno, zuk zenean zautzan hila danak ezautze gara, baina zu zauztarrak adibidez atrebidua gea, o jende zauztarrak tendentzia markatzen du modana, edo atzetik angoaz. Bueno, nahiko sozitua gea? Depende. Depende. Aiga ikasten pixkat. Bai. Bueno, nik hau ja moztu dut. Hori txikitu ezu, bai, earki. Hori ingozuna da, guain, lapikuntan jarri. Lapikuntan gozatuko deu, olioekin. Eta gero botako xio, espezia guztiak. Gaur guk espezia hau botako eskio, baina zuek etxian dazkazuenak edo gehien gustatzen zaizkizuenak. Ez dira biharrezkoak espezia hori edanak botatzia. Baina bakizu etxian egoten potezito horiek horbetitanak itxita, erabilin berdia. Gainea, espeziak oso onuragarriak dira. Gio bai, neurrian erabili berdia. Gatza bezala da, pasatzen bagea, horren zaporia besteik ez da gaur du. Bakoitzetik pixka botako dio, fundamentu amateko. Hemen, hauek, behitu, ja, hola egon behar du, ikusten dezu, labana sartu eta labanak ezin du atea, barazkiakin. Atea behar du, bakarrikan, eta barazkik horreatu behar du. Horru nau, listo dakau, gero ingo deu. Zukatu eta berrindu gurinetan. Hemen batzu ja, goxatzen hasian, pixka gilo goxatzia bakailua sartzeko barroa. Vale, hor martxan dakau, eta zuk haue, txukun jarri ezo. Ezin jo begoaz. Vale, hau betako deu. Hasta egite igual pixkata hundi moztu dut. Ke ba, oso ondo. Eso eskan artean ez da, disimulatuko da. Disimulatuko da. Oso ondo. Vale, hau gola, hoi martxan, eta dana martxan dakau. Eta, denda. Denda, txaparro saltzeko, bainu jantziak, urte guztin da irikita? Ez, azkenian temporadako... Gabonetan ez dira saltzen, ez da? Ez, eta zarautzen gutxi, igual Kanariasetan, baina igual txaparro eta bufandako, ze hola. Bai, holako zeze. Baina neguan beste gauza bat biltzezea, edo... Bueno, azkenean iten detena da, negu osua kolekzio dana preparatzen eta gauza berriak aurkitze dituten, eta martxotik iraia aukera arte dakat denda irekita. Vale, martxo, vale. Osa, este santu baino lehenuo, ja martxan jarri zea, eta gero uda bukatzean ian... Listo. Ja, aukera berriak. Eta nun inspiratzea, marrazki horiek, diseinu horiek ateatzeko, ez dakit ondartzalden, mendia jutezean, hortxien sartzezean, nun inspiratzea hau edanak iteko? Ez dakit, nik beti esaten dut, naturak eta inspiratu iteitela, eta, azkenian iten eta iten sortzen ditut, gauza ezberdinak. Baina, igual zeo zerrek piztuko izu argila, o non bai zeo ze ikusten desunean, oztak Hollywoodeko pelikula ikusten ditzezean, o... A ver, ni beti nago, begiak zehatuta, orduan, ez dakit, igual pelikula bat ikusten, ez dakit, kuadron bat ikusten dut, edo alfombra bat, eta, ideia ezberdinak ateratzen ditut baitare. Gustatzen bazaizu ez dut, proba tingo. Hori da. Askotan iten dezu proba eta adibidez, zuk marrazten dezu, esan dezu batutan internete o ordenadore bidez itezuna marrazkik, askotan itezu igual marrazki bat eta gero ez dezu bukatzen estampatzen noialetan. Bai. Zenbat inbiardia bat onateatzeko? Ez dakit, ez da matematikoa baino, azkenian nik, marrazki ezberdinak iteituk, eta gero joku asko daka koloria zehaztia. Orduan iten detena da, igual fondo ezberdinak estampatzea eraman, eta gero aukeratu, azkenengo eta askotan estampauta ikusi arte hori alian, igual ez da ondo ikusten, marrazkian badakizu ja, hau ondo ateakoa. Azkenean noitzen nahi naiz baitare prozesu horta, badakizu zer topatuko zungero, ez da? Bai, niretzat erreixa da. Zu ja estudio zu trukua. Bai. Ondo, hamen ningo deuna da behitu, jarri diet, alde hortatikan, azal aldetikan jarriko deure bai, beste momentu bat. Bai. Eta nik ikusinet, oiala, hor ikusten dut, baina ez da osua, ez da? Osea, nola etortzen da oiala? Bai, lehen esan bezala, nik iten ditut, hori marrazkiak bai akuarelan edo ordenagailuan bidez, eta gero adidez hemen ekarri ditut bai bizualki gehiago ikusteko, egiten dituan marrazki ezberdinak, ez da? Hemen, lehen esan dizutuen bezala,
Hau da, likra esatean. Hori da, likra. Orduan, estampatu berdina, fondo ezberdinekin estampatzea bidaltzen dut. Hau esan dezuna dia hawaianuak, ez da? Hori da, tropikalak edo. Bai. Eta gero azkenean bat aukeratzen dut. Adibidez, kasu hontan izango zen aukeratutakoa urdin iluna, fondo urdin ilunana. Hau muestra zera etortzi zaizu, eta gero zatezu, emaiazu hau eta hau. Eta horrekin osuak etortzi zaizu. Hori, metro deixente ite ditut, gero kolekzioa iteko. Bitu zetu aia polita. Bai. Onda. Bai. Eta adibidez, zenbat metro eskatzen dituzu? Hor asko eskatzen dituzu, o puxketak etortzen da, o nola etortzen da hori zehazki? Depende. Gutxi gora bera zenbat metro berdituten kolekzio bakoitzeko, modelo bakoitzeko, eta saiatzen naiz gutxien eskatzen, gero ez eukitzeko hori da. Hor bada, gero beho soberakoakin tira batzukin da, lokarriko pulserak eta gomak eta, ez da? Bai, hori nara monak itezun bere garaian. Onda. Bueno, hemen, ia dana bideratuta dakau. Bai. Pina zikero botako ditugunea eta baita ere zua eska, goxatuko dugu. Hemen espeziak botatzen, hemen, behitu, hau ja, jein da, ikusi, barrutikan, ikustezu nola teatzen zainoen hor zuku hori dana, hori da bere gelatina eta horrekin geho pilpile ingo dugu. Eta ingo duguna da, bitarten beste erreportai bat ikustea jungo gea, zehazki jungo gea, aiora urbietana, eta ikusiko zu, asko gustatuko zaizu. Kiston girotzaileak iteitu, gauza asko iteitu, eta danak eharrak, eta usai goxo-goxuakin. Oazen ikastea. Eguerdion, Joseba, aiora naiz, Aizarnatik, gaurkoan etxetik egingo ditugu lanak, eta girotzaile natural bat egiten erakutsiko dizuet. Gaurkoan prestatuko dugun girotzaile naturala, popurri lehor bat izango da, udaberri udarako pentsatuta dagoena. Elementu desberdinak erabiliko ditugu, batetik egur zatitxoak erabiliko ditugu, zuhaitzen adaskak izan daitezke, edo azala, itxasertzean topatzen dian egur zatiak baita ere, eta gero bestaldetikan landare lehorrak beharko ditugu, landare usaintxuak. Izpilikua, salbia, Luisa Belarra, La Rosa, kamamila, azaharra eta kalendula, kasu honetan. Eta gero usainak pixka potenteago izateko, olio esentzialak ere erabiliko ditugu. Gaurkoan aukeratu ditudanak, izpilikua, azaharra eta eukaliptuaren olio esentzialak dira. Belarren aukeraketa, udaberri edo udak inspiratzen ditan usainan araberakoa izaten da, eta batez ere inguruan daukagun belarren araberakoa. Eta olio esentzialen kasuan ere, pixkat, udaberri usaina edo udakoa zein dan horren araberakoa. Prozedura honakoa izango da, lehenengo egur zatitxoa jarriko ditugu kristaleskontziaren barruan, horri olio esentziala gehituko dizkiogu, egurrean finkatzeko usain hauek, eta ondoren landare usaintxua gehituko dizkiogu. Gero dena nahaztuko dugu, ontzia itxi, etiketatu, eta astebete utziko dugu bere horretan, eta astebete ondoren jadanik plater batean edo jarri genezake, eta usai goxoi eta disfrutatu. Nahazketa mota honi, girotzaile mota hauei, popurriak deitzen zaie, popurri lehorrak, eta popurri hitza dator Frantziako potpurritikan. Potpurri da lapiko ustela edo esan nahiko luke, eta garai batean landare usaintxuak hartu, freskoak, gatzarekin nahaztu eta ontzi batean itxita uste zituzten usteltzen. Hilabete luzez usten zuten eta ondoren denbora hori pasa ostean ireki eta landaren usain goxoak bakarrekan hartu ahal izaten ziren da horrela erabiltzen zuten aromatiko moduan. Niretzat proposamen polita da, etxean girotzaile naturalak egitearena, inguruan ditugun sendabelar usaintxuak erabilitzak egulako, olio esentzial batzuk, eta pixkat geure erako usainak sortu, etxean goxo egoteko. Aipatzen ari naiz inguruan bildu ditzakegula, baina kaso denok ez ditugu izango baratze edo lorategi bat ez dugu izango inguruan landare hauek bildu ahal izateko, beraz beste aukera bat sendabelar usaintxu hauek belar dendetan erostea izango litzateke. Gainea, ketxean erabiltzen dugun aroma horiek, sustantzia kimiko ugari izaten dituzte eta ez dira gure osasunerako onak. Eta iruditzen zait modu egokia dela horiek pixkat baztertzeko.
Nahasketa guztia egin dugu ja, eta oain, tapa itxiko genuke, pixka bat nahaztu, eta ondoren, astebete utziko genuke, pixkat usain guztiak eta elkarrekin nahazten joateko. Eta gero ja, platertxo batean jartzea edukiko genuke, eta modu horretan erabili, edo beste aukera bat, kristalezko alako ontzi hermetiko batean jartzea izango litzateke, eta honi erabilera emateko modu beretsuan tapa itxita eduki dezakegu, eta behar dugunean nahaztu, eta irekita jarriko genuke. Guk logelan izaten duguela, komunean eduki daiteke, etxe guztian erabilitzakegu popurri mota hauek. Eta justu hau, udazken negurako pentsatutako popurri bada, beraz, osagaiak desberdinak dira, kasu honetan kanela zotzak ditugu, anis izarduna, laranja azalak, mihilua, pixkat, hori, geuk ikusiko dugu zer inspiratzen digun urtaro bakoitzak. Bueno, amaitu dugu, gaurko girotzaile naturala, mendikan lurringoxua denok somatzen dugu ja, eta halako errezetak, hemen dituzue nire liburuan, halakoak eta beste hainbat girotzaile natural desberdina ditugu, geure gorputzean eta etxean burujabe liburuan, eta sukaldaritza gustoko baldin badezue, ziur ere errezetario hau gustatuko zaizuela. Gaurko lanak amaitu ditugu, hemen daukagu, gure etxerako girotzaile natural bat, eta guain zuen txanda da, ikusi duzu zer errexe egiten dan, beraz zeuk ere etxean egin dezazuela, probatu behintzat, eta lurringo honekin da giro zoragarri honekin agurtu zaituztet, beste bat arte. Oso ondo, aiora, eskerrik asko giro errakazu, guain zapatilak endu, bikinila jarri, eta hor, larretan esei, hola, etzan, da euski pixkat hartu. Eta usei goxuak ingaina, ze sorte. Bezarka da hondi bat, mila esker, eta aurrenare zure zaiongo hemen ikasteko. Eta gu gurian jarraitzeko, hemen, tipulina, ikusi zue. Goxatu dugu, hola, pixkat transparente jartzia, ez da gitegin bihar, guain botako ditugu zuaiskak, pinasik, eta belarro espeziak botatzen hasiko gara. Eta hemen behar dezuna da, egozita dakaun azalore hori, sartu behar dezu hemen txe, kontuz beru da, eta hura gerreitegu. Emango izutena da gatza, piperra utza botako jozu pixkat, eta gurina osoa bota barroa, emateko asko daula, baina hola krematu gehatuko eta xamurrago gehatuko, bale? Eta ondo birrindu, eta bago aztxerrek etxarraka. Bueno, eta hemen, lanian ibiltzezean nian, nun goxatzen zu gehien? Lehen da biziko akuarelakin ordenagailuan iten, gero ja oialea pasatzen, diseinuak iten, ogeo ja saltzezunean bikin nila eta dirua saltzezunean pasatzen. Danetik behar da, Bai, a ber, danetik. Azkenean prozesu kreatiboa asko gustatzen zait, eta gero baita ere bezeruakin, feedback hori eukitzia, eta dendan egon, da... Bai. Dendan, zenekin, bakarrik otezeo, jende gehiokin otezateo, zenbat otezateo? Amak laguntzeit, beti. Ama beti hor, buru belarri. Ama hor dago beti laguntzeko prest. Ez que egitea zan, gainea udan jende asko, biltzea zautzen, eta hor askotan, Bai. Eta, adibidez, zein da sasoiak gehien saltzeana? Porque nik ez dakit, udako historia bikinila, baina irailean euskal jaiak etortzen dianean da hor ja ez da ibiliko jende bikinik idortzen. Ja hor ja temporada pixkat pasata, orduan niretzat, udara tarte hori izango zela, maiatzatik hasi, ekaina eta ustaia. Bai, 3 hilabete hori dira fuertenak. Eta, esan deun bezala, jendia ez etortzea, bere... kabuz, beti jende normalen bikotekin etortzea, lagunakin, nola etortzea jendeak gehiago? Danetik ere. A ber, askotan nik esaten dut, mutiakin eta etortzea nian, ez dioela favore asko iten. Zerrekin etortzea nian? Mutiakin. Mutiakin, bale, eskergasko, bale. Nahi hori bakarrik etortzea eta nik aholkatuko jetu. Bueno, hortxe da onduan mazta, hor dago bestia, pintxua gateagun, paseo bat eman, eta maztakin moldatuko zatea. Garagardo bat hartu da. Buki baino beto. Hori da, bai. Gaztetxuak ebai juten dia, oso gaztiak ere bai lagunakin juten dia, amakin ebai edo... Bueno, gehienak amakin, baina seguruna ordaintzeko. Bai, eta? Vale. Bai. Eta, bueno, azkenean edade guztitakoa azkat, gutxi gora bera, mabi bat urte aurretik, ja
hori, 80 edo danetik handakau. Osea, emakume helduak ere bai juten dira bertara. Bai, ezta? noski. Vale. Eta emakume helduak igual nahiko... Zakit, argi dazka igual bere gauzak, guzten dira tendentzi berritan sartzen da hola. Bueno, a ber, danetik ere, hasieran, bueno, nahi asko bertaz egitena da, igual denda etortzen diala ideia finko batekin, eta geho, bueno, nik modelos berdinak eta ateatzen juten naiz, da azkenean, beste modeloekin ateatzen diala, baina oso gustora, orduan, ondo. Eta, adibidez, ze saltzea gehiena? Bikinia da gehiena saltzeana? O bainu jantzi gola osuare bai gehiago asko saltzea? Depende, edadian arabera. Emakume eskuak bainu jantziak erabiltzeitu gehiago eta gazte jendiak bikiniak. Eta zuri, ezin dituzun guztitatikan, zein da gehien gustatzen zaizuna? Eta zuk erabiltzen zuk gehiena gustatzen zaizun hori, edo zuk ez da erabiltzen gehiena gustatzen zaizun hori? Nahi gustatzen daizkit bat gauza bereziak eta erabiltzea. Azkenean, ni ondartza juten aizenean baita nik uste erakusleio bat bezala nahi zela, orduan hori kulero esan dizuten bezala kulero altuak eta gauza berezia gustatzen daizkit eramatia. Ona. Bai, hori ikusten dira, bai. Hilea paindegiak gainak, beti hilea dotore. Orduan zu, baino jantzia jahan bertzea, bai. Txukun. Hori da. Ona. Eta gero bi aizpadakazu, ni pentsatzen dut, danon arten hiliko, zeatera ere bai moldatzen edo kritika konstruktibo desente, bikoituzu, ez da? Bueno, danetik. Anontzan nengoan nera aizpagaztia bikiniak probatzen ja udarako presta, oia. Bai, ondo. Bueno, eta geho, bagizue, Marta Arribas dala, eta Arribas eta Zarautz, nahi du esan helatuak, bai, ez da? Bai, askotan igual Marta Arribas eta jendea helatuak eskatzea sartzea alda, Bai, bueno, nire familian azkenean helauak eta bikiniak dira, bueno, badakizu. Aita... Aita Carlos Arribas haundit ja. Hori da, eta aizpako ainarri bati eramaten du, betiko arri bati izoeskiden da. Nire aizpa zarrak eramaten du direnek. Vale. Baina zuek horribilitakoa zaudet, ez? Ni zuei horrik uzi, zuek zerbitzatzen da dana, ez da? Bai, helauak eta jartzen bai, baina helau aiten ez. Ez da? Udako pagaketa irabazteko. Bai, hori da. Bueno, hemen pixka lanetik botako dio. Vale. Horrela, xe? Horri, zemuz da. Nik uste habia prest daula. Vale, nahazu goiara txiki bat emango izut. Bai. Dastatu, eta bakizue beti rektifikatu aldala, oso xito balin bada, edo, haber zemuz da. Vale, hau listo, eta azken nengoa jengibrio falta zei, eta honekin, haut guztik, badazkau. Eta, Marta, denbora librian, ze guztari zaizu zuritia? Mendialdea gutezea, ondartza... Ondartza, nik uste. Belauntzia ebaka, aitak ez da? Bai, badaka bai. Itxasua gute altzea. Bueno, eguzki hartzea. Eguzki hartzea. Bai. Osa, regatak eta baitea ez? Ez. Lasai Hori ez. Ez. Nik uste bola nahikoa ala bai. Ba, ez da? Puntxo beharra daka, ez da? Oso ondo. Eta orduan, ondartza guztari zaizu jutia, asko. Bai. Geo, ez dakit, oporreta, osalia zea oporreta joteko hortikan da hola, ose? Bueno, neguan eta azkenean nik hilabete gehiago, diseinatu iten dut, baino momentu libre batzuk azkatere orduan horra aprobetsatzen dut, bain neguan Japonen egon naiz. Ze, ona. Nire bikotiakin. Eta, bueno, zaiatzera bidaitxo batzuk iten. Ze tendentzi dago Japonen bikini aldetik? Negua esan den itun bikini asko ikusi. Baina, bueno, kultura oso ezberdina da. Oso ezberdina, ez da? Ni ez nahi zeon, eta esate gaina zuzuk aldaien izan da junin bihartzea, flipamen gozo, ez da? Oso beresi jaumen da, ez da? Bai, janaria eta, bueno, pasada da. Bai. Bueno, launak, bagoaz platera aratzea, Hemen, inbiar deuna da. Baitu, hau, listo dakau. Itxalingo deu, eta hemen txingo deuna da. Oinarrian, krema goxo jarri. Aizu zebadan krema eta espuria. Askotan kontatzet, baina gustatu ditezai. Zun bikinitaz dakizu, nik honetaz dakit, eta kontatu inbiar. Honek ez bazu neukiko gurina, izango zen puria. Baina gurina balin bako, esneki bat balin badaka, ja lakteoa sartzen badio, krema ditze zaio. Krematu iten deulako. Bai. Bueno, hoi alde batetik. Itxura erra dakari. Itxura erra. Hemen ere, barazia egola salteatuta, hola botako deu. Pixka gehiore bai. Vale.
Eta guain hor bakailua eta pilpila garri berdio, Hola, xegarra hango zan, guandik eta garro, bakailuakin. Mindik anatako dugu laskatxua. Vale. Odola, gutxukera hemen erdi batekin nahiko ekiko dugu. Hola, xe. Azalarekin ningo jo. Bakarrikan xamura gartzeko. Eta hau, ja, platerian gainean jarriko dugu. Japa, garri iztean. Nahiko indiat irizten. Nahiko indek, Jose. Nahikoa. Hemen jarri berdetena da nik. Pilpiltxo hau, hola gainetik botata. Earra indigo gaurkoan ebain, mikatxiz lamar. Ailatuak eta netik edazkazue arriba zen, igual bakailuen eta hola, guendik ez. Bueno, a ver, ez berotu, lanetik, itego eta hauek, Bueno, launak, mi esker horretatik, Marta, mi esker zuri etortzeatik. Eta Euskaraldian gaude, bagizue euskeraz ez dela mintzatu behar bakarrikan Euskaraldian, urte osoan jarraitu behar deula, eta hemen txegelditze geha, bulegun abestiakin. Hasi gian bezala, dantzan bukatuko dugu, adeos? Oso, no, venga. Agur, lagunak!